Kaixo, hasiko naiz 9. gaiarekin, bale? Lehenengo mailarentzat 9. gaia. Geosfera, bale? Harriak eta mineralak. Banago, 162. orrialdean, bale? Bueno, hor daukazue, lurra eta haren geosfera, bueno. Aurreko gaian hidrosferari buruz hitz egin dugu, hau da, lurrean dagoen lur masa guztiari buruz, geruza, bale? Ur masa da, bale? Ez lur masa. Orduan, geosfera izango da gure planetaren zati solidoa, bale? Solidoa, bai? Jatorrian lurra temperatura oso beroko metal, harri, ur eta gasen nahaste batek osatzen zuen, bale? Eta orduan, lurra ostu eta solidotu ahala, materialak dentsitatearen arabera ordenatu ziren, bale? Dentsitatea, masa zati volumena, esango dugu zu, etxean egoteko moduan, oza, ez da teknikoki, bale? Bere pisuaren arabera, baina ez da hori, bale? Kogoratu dentsitatea dela masa zati volumena, bale? Bale? Beraz, emaitza horren volumen, oza, emaitza horren arabera ordenatu ziren, bale? Orduan, pisuen harinekoak, bale, kanpoaldean gelditu ziren eta dentsoenak barrualdean, bale? Orduan, geosfera honako geruzetan banatu zen, bale? Kanpoaldean egongo da azala, bale? Meheana da eta pisu harineneko harri ez dago osatuta, bale? Ozeano ondoetan meheagoa da, bale? Gogoratu, uste duzuela bakarrik kontinentean dagoela, azala ez. Zuek ondartza arazoa zenean, ere, badago, badago azala, be, bai, bale? Ozeano ondoetako azala izango da, bai? Ozeano ondoetan meheagoa izango da, bale? Gero badago mantua, dela bitarteko geruza da. Azala baino dentsoagoa izango da, bale? Eta mantuko leku batzuetan harri urtuak izango dira, bale? Eta horiek sortuko dute magma, bai? Eta gero ja nukleoa, bale? Barrualdeko geruza da. Burdinak eta nikelak osatzen dute. Eta dentsitatea handia ematen diote, bale? Bi zati ditu, kanpoko nukleoa eta barneko nukleoa, bale? Barruko nukleoa solidoa izango da, bale? Eta orduan, lurrazaleko eta mantuko zati txiki batzuk, edo azalekoenak behintzat, litosfera osatuko dute, bale? Eta betikoa, litosfera ozeanikoa, ozeanoan dagoen litosfera, kontinentala baino meheago izango da, bale? Beraz, hor jartzen du kutsa berdetsoa lurraren geosferak osaera eta egoera desberdineko hiru geruza ditu, bale? Azala, mantua eta nukleoa. Eta azala eta mantuaren zati batek litosfera osatzen du, bale? Zergatik da garrantzitsua geosfera? Urrengo orrialdean jartzen du, bale? Ba, geosfera, hidrosferaren eta atmosferaren arteko euskarria delako, bale? Osa, bai. Gainera, izaki bizitun gehienak gehienen inguru fizikoa da, non bizi gara gu, bai? Eta orduan, izakiok bertatik ateratzen dute organismo osatzeko materia, bale? Gizakiaren txat, baliabide naturalen itzelesko iturria da, bale? Bertat daukagu lurzorua, harriak, mineralak, eta erregai fosilak ateratzeko lekua, bai? Orduan, geosfera izaki bizitunen euskarria da eta materia iturria, bale? Eta gizakiari hainbat baliabidea emango dizkio, bai? Bertatik animaliek aterako dituzte bizitzeko lekuak edo bizitzeko behar duten elikagaiak edo landareak fotosintesia egiteko behar beste energia, ulertzen? Bale. Orduan, geosferaren osagaiak, harriak, bale? Harrien propietateak, venga. Harri, lurraren zati solidoa harri osatuta dago, bai? Ados, orduan, harriok mineral baten edo gehiagoren agregatu naturalak dira, bale? Harri bat, mineral batez osatua egon daiteke, ala mineral bat baino gehiagoz, bai? Orduan, osagai solidoak, ezorganikoak eta kristalinoak egongo dira, bale? Orduan, harrien propietateak, depende naturan ze formetan agertzen diren, ba, estratutan, geruzetan, ordenatuko dira, edo bloketan, edo laba koladatan, bale? Ikusi duzuen nola laba geizten den, bale? Eta forma berezgarri batzuk usten ditu, klasean ikusi ditugu irudiak, bale? Gero, depende, eta ze osaera duten, lehen esan moduan, ba, mineral bakar batez osatuta egongo dira, adibidez kareharria, edo hainbat mineralez, adibidez granitoa, eta fijatu zarete puntutxoak, gero zati zuriak, horiek bakoitza, kolore bakoitza mineral bat izango da, bale?
Eta gero, depende noloko, ehundura duen, textura, mineralek harrian zer nolako banaketa duen, hau da, begi utzez ala mikroskopioz ikusi daitezkeen, bale? Ba, batzuk izan daitezke aletsua, beste bat beirazkoa, kristalitzura badu, eta beste batzuk klastikoak, bale? Hau da, beste harrien zatiaz, edo, bai, beste harri batzuen igaduratik, desgastetik sortutakoak badira, bale? Hor daukazu ehundura, testuraren adibidez, adibidez aletsua, ikusten duzue, begi bistaz ikusi daiteke, beste harri zatitza batzuez osatuta dagoela, bale? Gero, beirazkoa, badirudi kristalitzura duela, eta gero, klastikoa, bale? Ikusi duz, ikusten baduzue, ba, beste harri batzuen, desgasteaz, ateratzen diren materiala osatuta dago, bale? Orduan, harrien zailkapena, hiru harri mota ikusiko ditugu, bale? Hor dituzue, harri sedimentariotan adibidez, areharria eta karearria. Fijatu ja, fijatu eta aztertu ja harriak, ja gero zuen lanetan sartzeko, bale? Erabakitzeko, bai? Gero dituzue hor, harri magmatikoak, granitoa erakutsi dizudana eta basaltoa, eta gero harri metamorfikoak, arbela eta marmola. Fijo ikusi duzuela, marmolori askok zuen sukaldean izango duzu, ezta? Bueno, ba, eratzeko prozesuaren arabera, harriak hiru motatakoak izan daitezke. Errepikatzen dut, eratzeko prozesuaren arabera, harriek, edo harriak hiru motatakoak izan daitezke. Sedimentarioak, magmatikoak, eta, edo igneok barkatu, eta metamorfikoak. Beraz, sedimentarioak, bale, pisuaren eraginez trinkotuta dauden sedimentuetatik sortzen dira, bale? Orduan, geruza paraleloak eratzen dituzte, bale? Geruza horrela. Estratu deituko diogu geruza horiei, bale? Eta bertan fosilak aurki ditzakegu, beraz. Fosil bat aurkitzen badugu, argi daukagu, harri hori sedimentarioa dela, bale? Orduan, jatorria kontutan hartuz, bi motatako harriak daude. Detritikoak eta ez detritikoak, bale? Orduan, detritikoak sortuko dira, aurkitzen badut marrazki bat, beste harrietatik erortzen diren, desgastatzen diren materialak, ba, hoiek batuta sortuko dira detritikoak, bale? Eta ez detritikoak, ba, adieskare harriak, ba, sedimentuak edo materialak uretan prezipitatzen dira, eta sortzen dira, bale? Ba, kare harriak adibidez, bale? Horren pizkaldatza da, hau ulertza, baina gero ulertuko dugu beto aurrerago, bale? Harri magmatikoak, bueno, magma solidatuta sortzen dira, bale? Non eratzen diren? Ba, bi mota. Plutonikoak, bale? Adibidez, granitoa, magma oso poliki-poliki oztuko da, bale? Eta solidotuko da, bale? Azalaren barruan, bai? Eta, mineralak begi utzez ikusteko moduko kristalak eratuko dituzte, bale? Bestalde harri volkanikoak, adibidez basaltoa, fijo ikusi duzuela, gero hitz egingo dugu honi buruz, alakoetan magmak laba sortzen du, gainazalera irten da, bale? Osea, ateratzen da atoda letxe, eta orduan oso azkar oztu egiten da, bale? Eta solidotzen da, eta orduan kristal txikiko harriak edo kristal gabekoak sortzen dira, beraz, harri plutonikoak, digamos, lur barnean, astiro-astiro osten direla, eta harri volkanikoak ateratzen direnean, kanpora ateratzen direnean, superaskar ostuko dira. Horregatik, harri plutonikoak kristalak eratuko dituzte, denbora izan dutelako kristalak sortzeko, eta harri volkanikoak ostera ez. Bale? Bai? Bueno, gero, harri metamorfikoak flipatu da magia modukoa. Zergatik, ze beste harri batzuk, egoera solidoan daudenean, aldatzen dira. Beti temperatura eta presio batzuk eragiten dietenean, bale? Orduan,